bi urte Ikergazte 2023 jo nintzen, Donostiara, eta nire tesi hasiera zen, eta oso aukera polita izan zen, pixkat lehenengo aurkezpen zientifikoa egiteko eta holan. Eta bertan unibertsitateko laguntzar bat aurkitu nuen, eta bera batzorde dinamizatzailean zegoen, eta aurten utzi behar zuen bere lekua, eta deitu zidan esan ez, pentsatu zula igual niri gustauko litzaidakela esperientzia hori bizitzea, eta momentuz bai, arrazoia zeukan. Zuan ez, zelan sartu zinean? Jo, niretzako da lehenengo Ikergazte. Aurreko edizioan ez nuen denborarik izan prestatzeko ezer, eta orduan ez nintzen etorri. Eta UEurekin ja gauza gehiago inditudanez, eskaini zidaten talde dinamizatzailean sartzea, eta ondo. Baina da, nire lehenengo harremana Ikergazte. Osa, ezagutzen nuen kongresua, baina horrela nik bizitzea lehen pertsonan, lehen aldia. Baina ondo. Osake hori. Nire kasuan behatzenean, hanen kasu bardine. Ze, nire lehenengo Ikergazte da, aurreko edizioan parte hartu gurenan, justo kanpoan harrapa osten, estantzi egiten. Orduen, eta UEugez bai aukindote relazioa, orduen opatu ostienean, enagun zalantzarik aukin, eta esan, aurrera, segurazki ondo pasoko, eta momentuz, holan isiten dabil. Eta zure kasuen, Sabi? Bai, ni sartu nintzen lankideen gatik baitere. Ikerlanen tesi egiten dut, eta hor ni baino lehen Nerea Goitia Zabaleta eta Josu Almoso Mondarenek parte hartu zuten 2019ko Ikergazten, orduan ezagutu nun hori Ikergazten bazela zerbait existitzen zela. Orduan 2021an erran hona, ni justu hasi berren nintzen, eta horrela sortu nintzen gurpilo honetan. Ueu. Izan da, konektatu, Teams etzen Teams etzen aplikazioa, zen bertze aplikazioa, baina Zoom nola bitartez konektatu 3-4 aldiz, gauza batzuk bota, erran, batzuk bertz batzuk baino gehiago kontributzen zuten, ni berakoa naiz Bilbotikan urrun, orduan nik ingurun hauek ez zuten gizautzen, baina hemen jendiak bazituen kontaktu gehiago eta aportazio hobiak egin zituen. Ez dakit, zuek nola ikusten duzuen, batzorde dinamizatzeko lana nola esplikatzen duzuen? Bai, hori da, egin ditugu bilera batzuk distantzian, Bilbo pixkat ezagutzen zutenek proposatu zituzten nola jarduera osagarrietarako saiatzen gara proposatzen zientifikoak edo akademikoak ez diren beste ekitaldi batzuk. Eta atzoko arratsaldean egon ziren hainbat bizita, kirolak eta pixkat hobeto Anek igual esplikatuko du. Eta orduan gure lana izan da pixkat hori aurretik prestatzea, kontaktuan jartzea jarduera horiek antolatuko zituztenekin. Eta gero kongresuko egunetan gauza txikia, baina gehienak ez direnak lanak ere, poltsak jendeari harrera egin, eta mikroa pasatu, eta holako lan txikiak. Baina momentuz, gozamena da lana baina gehiago esango neuke. Bai, gainera, nik espero nuen lan gehiago izango zela. Osa, ez nekien zer egiten zuen talde dinamizatzaileak, eta pentsatzen nuen, igual, karga gehiago izango genuela, eta izati izan da. Pare bat pertsonakin kontaktuan jartzea eta jarrak antolatzeko, eta ezer gutxi gehiago, eta gero hemen, gainera ikuste gaur, nahiko postik hau dela, atzokoa ondo atera zelako. Eta ordaina ikusita guk antolatukotako zati hori ondo atera dela, ez dakit, arro egoteko modukoa da bai. Baina gero, lanaldetik harrera egitea ere nahiko, ez dakit, divertigarria izan zen. Zentzu horretan oso pozik, eta ez da izan horrela agobiantez, eta ezer. Ez dakitea egitu nahi duzun zeu zer. Ez bai, atzenean niri zikiran Anek egitu ostenan bertigo apur bete mozten, zer inbeot, eta zaten ez lasai ikusiko oso errez izango dela, eta nahi izan holan izin, eta azenean paso jakune, batzuri bai ez duten nauntzen, batzarrak eta indogu zen, ez amaia nagoen ez duten, eta justo hori momentu ikustea eta ikusi gara urtean zehar, bakarrik pantalla baten nostetik, eta gira, horrek relazioa benetan, ikustea zen nindugun relazioa eta aurrera doazen ekintzak eta politi izin debe atzenean loture egitea, bakotza gure zientzia arlotik gatoz, eta danon artean, elkarlanean lortu dugu zertzu egitea, eta atzoko ekintza horren izela da dite. Galdera hona, balorazioa noski positiboa, oso positiboa, nik ikusi nagoen egizan da positiboki pentsatzen balorazioa dela, ikusi nagoen jendea oso implikaute. Ekintzakaz, bai hitzaldiekaz, eta ikusi nagoen jente arteko relazioa eta
oso sano eta oso egoki holango kongresu beterako, jenteaz, sablit dagoela bai relazio berri egiteko, eta inkluso hori, ezagutza transferentzia bete emoteko, eta parte hartzea zikeran ekintzetan ikuste nahiko ona eta positiboa izin zala. Ez dakit zuok ze iritzideko zuen? Ez que, karo, ni joan nintzen akroioga egiten arratsaldean, eta alde batetik oso pozik egoden danak, eta gero kongresu batean horrelako ekintza fisiko bat egitea, kirola, gainera bata bestearen gainean, oinekin oratuta, como nahiko bitxia izan zen, taldeka jarri ginen, igual ez genuen elkarre ezagutzen, eta orduan baita ere horrek sortzen dituen harremanak eta hurbiltasuna, eta gero atera ginen danak hain pozik, ni gaur retorne izela, benetan, jazta, niretzako ja lan guztia egin da dago. Eta orduan nahiz eta gutxi izan, izatez 10-15 bat izan ginen tailer bakoitzeko, baina ez dakit, harrera ere una izan da kongresu honek duen tamainarako, eta ni oso pozik nago. Bai, nik uste momentu horiek onak direla pixka eta usteko formaltasun hori, eta baina alere atzo, ez dakit, posterretan, eta iruditzen zait kongresu honek badaukala hori, badago alderdi akademiko, baina zelan oso gai ezberdinetatik gatozen ere, danoi eskatzen digu pixkat berrikustea eta esplikatzea gauzak beste modu baten, eta orduan hurbiltasun bat sortzen da, eta gainera ez dago lehiaketa edo, kompetititatean alde hori ez dago beste kongresu batzutan egon leiken bezala edo, orduan iruditzen zait, ondo pasatzeko kongresu bat, egia esan, eta sare pixkat egiteko, eta ni pozik. Xabi, zezer. Ez balorazio positibo baita ere nire aldetikan oraingoz, eta baina baldin bazen balorazio negatibo bat egin beharreko ere, ingo nuke. Ikusten badu guztarra batek ez duela funtzionatzen arrango nuke, ez? Puntualizatzeko, ez da bakarrikan kirola, akroioga, bertze batzuk ere sozializatu dugu ostatuan, trago bat hartuz, zintzorgan egon zineten bertze batzuk, ez? Ikusteko, denetikan badola ikerrazten. Niretzat, kontzeptu iguala da akroioga saio batin edo ostatuan dagoen sozializazio prozesua, eta poster saio batin egin behar dena. Poster saio batin, zuk ikusten baduzu zure posterera menganitu hurbiltzen ari dela, bere gana joaten zara hartzen diozuela, eta hartzen zua begira, orain esplikatuko dizut. Hori da behar dena, eta ez, sozializatu behar dugu ostatuan kalean, eta poster saioetan ere hurbildu behar zara, eta igual da tipo bat ez dena zure arlokoa, edo igual da katedratiko bat zure arlokoa, eta igual txapa berak zuri sartuko dizu. Baina, aspektu, interakzioan aspektu hori beharrezkoa da. Eta igual batek balio dula, esan edo seguruenik gaurko poster saioetan edo jendea errezago hurbilduko da, igual atzo pote bat hartuzun edo hanka hutsik bere gainean egon zan pertsona baten gana, eta gainera konplizitate bat sortzen da, gu gaur gozaritan aterpitzan adibidez, jende bat atzo goizean agurtuko ezen duna, gaur agurtzen duzu, zen mozin duzulo, ez dakit, alde humanoa. Eta atzenean da beste harreman mota bat, eta nik uste ikergaztek dekona da hori, zientzia arlotik garrantzia behaberatzenean, euskerazko zientzia, holango kongresu bete ez da emoten euskeraz eta zientzia arloan, horregaitik garrantzitu da azkenean ezautute Euskal Herrien dauzen beste ikertzaile gazteak zer egiten daurien, atzenean etorkizunean guizingo garen lako ikertzaile nagusiek eta guk aukingo guleko ikertzaile sare bat, eta sare handi beteratute Euskal Herrien, nik garrantzitu ikusten dut, eta alde zientifiko akademikotik oso garrantzitu da holango hitzaldi, alde ludikotik apur bete holango ekintzak eta egitea garrantzitu da zenean hurbiltasun apurbe sortzeako pertsonen artean. Ezer gutxi, baina, zentzu horretan azkenean hurbilekoak gara danak, unibertsitate oso antzekotakoak, Hiruspala unibertsitatekoak edo igual izango gara hemen, eta baita ere horrela aurpegi ezagunak izan ditzakezu baita ere zure instituzio berdinean edo ondokoan edo, da sarea sortzean ikuste kongresu honek daukan baita beste abantaietako bat. Eta harreman berri horiek euskaraz egiten dituzula, hori ez da,
ez duzu galdezkatzen, ez? Osea, zuzenean jentea guri gaur goizean bidean gertatu zaigu, etorri zaigu Galdakaoko bat? bai, pertsona gazte bat, eta euskeraz, kostatzen zitzaiona pixkat hitz egitea, baina hasieratik euskeraz egin digu, euskeraz erantzun diogu, eta ez dago, ez? Estres linguistikorik edo... Eta zentzu hortan bada arnazgune bat ere, eta urren etorkizunera begirako harremanak mundu akademikoan ere euskera sortzen dituena. Bai, atzenean, zuk esan dozune, holango kongresuetan normalean, ikusi moduen oin islarik esan dut moduen, kongresok ingeles ez iziten dire, eta horrek askotan guri behar estres bat sortzen duzku, eta alan dabe joaten gara, gure ingles txapurrea bagaz, eta zergaitik ez euskeraz badakigu, zergaitik ez gara etorriko holango kongresu betera euskeraz eta saiatuko gara euskeraz iten, ez? Atzenean hori bultzatuta be oso garrantzitu da, ze, euskera maila ertainadekina batzenean hobetuteko eta erabilteko beste arlo batean.